etorri. Arratxaldean, Iker. Pasa piztia. Zer iruditu zaizu? Ez dakit datu da zuzen izango den. Bai. Zakua nik uste dut behin eraman nuela. Bai, benetan? Bai. Bai, nik uste dut behin eraman nuela. Eta 17.000 utzi ere bai. Benetan? Bueno, dena den guri Iñaki gaurko... Goiko etxea, ez dakit nondo Bai, berak eraman zuen, ez da? Bai, gero berak eraman zuen atzetik. Bueno, dena den guri gaurko gonbidatua asko gustatzen zaku. Bai. Maialen? Iker. Iker, telebistan, irratian, saskibaloi internatzaile ere bai. Geldik egoten zara noiz baite? Ze beti martxan, beti batera eta bestera? Ba, beti martxan, batera eta bestera. Eta gainera, geroz eta gehiago. Nik uste dut denboraren poderioz, geroz eta gehiago. Eta ez dakidala geldik egoten, bueno, gero beste batzuk esango dutela saia naizela, itxura hori transmititzen dudala. Geldik egoten kosta egiten da. Baina hori hona da, ez? Gauza sortzen dialako eta azkenean gauza politak ateazen zaizkizulako. Noski, batez ere, begira, adibide bezala jarriko dut. Matxak jasotzeko garaian, usta garaian, lanik gabe nintzen garai batean, 2 egun iraun nituen. 2 egun. Maz biltzen? Maz biltzen, 2 egun. Lehendabiziko goiza eta gero ez nuen itzuli nahi. Etzegoelako gizarremanik. Ai, ba, pentsatzen nun gogorregia zelako. Fisikoki ez. Ez. Bakarrik sentitzen zinen edo zerbait falta izun? Isilik. Ba, eta matxarekin izketan astea, ba, hori ez. Bueno, Bueno, batzuk egiten dute, Hori litzateke tu matxa, Bueno, Iker, zer da, Maialen? gaur egun naiz irratian zaude, hor bai horritz egiten duzu. Goizero, 10:00 eguerdira, 12:00 musikaria saioan. Azalduko diguzu zer den musikaria? Bai, bueno, esango dugu musikari zentratutako saio bat, ez? Batez ere, bertako musika balioan jartzen saiatzen garen saio bat. Gaur egun, bueno, hasieraten 10:00, bueno, luzatu egiten gara, ez dakigu isiltzen. Tertulia bat egiten du gaurretik, ba, eguneko gaien inguruan, edo, bueno, burutzen zaigun gaien inguruan, izan daiteke edo zer gauza. Eta hori eta gero atzetik etortzen daia, ba, musikarako tartea, izan agenda, izan disko aurkezpenen bat, kolaboratzaile bat edo beste. Batez ere, saiatzen gara bertakoari balioa ematen, modu desberdinetara. Izan daiteke disko elkarrizketa bat lasai egiten, ez zaigu gustatzen gauzak azkar eta motz eta ez lasai egitea. Edo izan daiteke kolaboratzaileren batek ekartzen du adibideren bat, eta horrekin gero perspektiban jarri, ez? Euskal Herria eta kanpokoaren arteko oreka horretan, zer egiten den Euskal Herrian. Euskal Herrian momentu honetan oso harro egoteko modango dela iruditzen zait. Gauza asko egiten dira, ezta? Gauza asko eta onak. Eta irratia zuretzatik zer da? Espazio eroso bat, espazio natural bada zuretzat? Nik uste dut, ez dakit naturala den erosoa bai. Bere, bueno, alde guztiekin ez da, gertatzen direlako gora bera asko. Bai bada zerbait, bueno, adibidez dela jarriko dut. Kalean, behin esan zidana batek, gustora egongo aiz ez da, hitz egite gustatzen ekin eta gainera ordaindu egiten diate horregatik, ba, bueno, bai, egin batean bai, ez, soiztuna, nik uste dut etxiztun bat jaio naizela, eta, bueno, bai, irratiarekin harreman hori betidanik ez eduki dugu, ba, nik uste dut, aita hiltzen arte edo, sukaldean egunero irratia martxan egoten zelako. Hortaz, bueno, hori ere ba zerbeten adierazle. Musikarian musikalbisteak ematen dituzu, kazetaritza eta musika uztartzea zer da, bi pasio elkartzea? Nik uste dut, baietz, eta hor dago, Simon Peñarekin uste dut izan zela irakaslea. Kazetaritza fakultatean ginean, egin genuen alako aldizkari bat sortu behar genuen. Eta gogoan dut, zerri buruz egin nuen aldizkari hura. Zaten, Saskeolei eta musika, S eta M. Gaurko esoia, Metallicaren kamisetarekin dator, eta hortik etorri zitzen Metallicak San Francisco orkestrarekin egin zuen alako disko bat, S eta M ziren orduan ere, aprobetxatu nuen ere, eta Saskeolei eta musika, eta kazetaritzarekin batera, bai, izango dira 3 esparru, bizi ematen duten ameintzat. Eta ipatu diguzu, arro egoteko moduan gaudela, ez da, sorkuntzari dagokionez Euskal Herrian, nola ikusten duzuzuk, Euskal Estena? Estena momentu honetan dago indartxo eta haul, aldi berean. Indartxo eta haul? Aldi berean. Momentu honetan sorkuntza eta emaria sekulakoa da. Badago demokratizazio bat existitu zen hor teknologiarekin, ez? Hortaz, edonok bere etxean grabazio duin bat egin dezake. Eta grabazio duin horiek, jaiku zentzurezko eta eramaten ere ikasi dute, belaunaldi berriek.
baliabideak eskuragarriago dituztelako, ezta? Alde horretatik oso indartsu dago, baina gero espazioa falta da. Lehen, tabernak eta asko ziren, musika jartzen zutenak. Zuzenean ikusteko arrazoi. Bai, guk herrian, ostiralean jai izeneko programa geneukan. Ni goratzen dut 6 urterekin herriko tabernan, herriko tabernatan, Alaitz eta Maider adibidez, maketa bat atera berritan, herriko tabernatan jotzen ari zirela. Gaur egun hori, kasi pentsa ezina da, eta aurrekoan eztabaida bat izan genuen, ongizatearen izenean, edo ez bizilagunen deskantxoaren izenean, taberna askok ja ez dute programatzeko aukerarik esaterako, ez da. Eta tabernak bai izan dire Euskal Herrian, arrobi garrantzitsu bat, beste gauza batzu egin batera. Eta karo, geroz eta gehiago baldin badukagu, eta geroz eta espazio gutxiago, nola eman irten bide eta nola eman aukerak, azten ari direnei, edo eta zerbait aurkeztu nahi dutenei, ez da. Horregatik diot, inbatean haul ere, dagoela estena. Berriak aipatu dituzu, nolabait esatekotan, zuk azken aldian ezagutu dituzu noietatik, nor nabarmenduko zenuke, edo nor sartu zaizu barrura. Kontu zeipatzen duzu, bestia gehatuko diala goakin, ezagutu ditudanak azkeneko denboratan. Bueno, 2022 bukatzerako esaterako, Arat deituriko talde bat, berako taldea. Ibai Gogortza, Makin Arbelaitz eta Inigo Irazoki, beste hainbat proiektutan eta dabiltzanak. Eta berako faktoria nolabait ere garrantzia ematen diona. Izan da olako proiektu oso berezi bat. Ez da ohiko musika, ez da munduko gauzik entzungarriena. Akaso momenturen batean hartu eta jarriko zenuken kantu bat, ez zaizu bera burura etorriko. Disko hori hartu eta hasi eta buka eta ikertzen baldin baduzu esaten duzu. Wow, ze hiru musikari dauden hemen elkartuta. Eta zer nolako eskaintza dagoen, hor jakinik, gero, beste hainbat taldetan ibiltzen direla hauek, esaterako Inigo Telletxe entzun dezakezu Anje Dualderekin gaur, Ibai Gogortza, Jose Irazok eta lagunaken ikusi dezakezu, eta Makin Arbelaitz, Janus Lesterrekin edo Gozategirekin ikusi dezakezu zuzenean. Zeinen estilo desberdinak hartzen dituzten hiru musikarik bere baitan, bereon oso proiektu pertsonal bat egiteko. Adibide bat jartzea. Eta Iker, zure musika zaletasun horretatik beste ofizio bat ere badaukazu, DJ lanetan ere ibiltzen zarelako. Agenda nola daukazun, ez da? Kontzertuak, irratia, saskibaloia. Zandua ez dela geldik egoten? Nola egiten dezut, DJ? DJ gintzarango kontuan, esango dut, ez duela nire buru eskaintzen normalean. Hau da, jende askok bukina eta horrelako gauzak egiten ditu, ez? Edo management batekin, berdin du nola. Nik deitzen banaute, joango naiz, alba dut. Begiratu behar izaten dut, benetan, agenda, nik duela 3 urtera arte ez duela agendarik behar. Buruan egon mandana. Den da. Gaur egun, ezinbesteko tresna. Bai, Bai. Hori zer da, pilatu zaizunaren sintoma edo burua pixkan nagitzen duan sintoma? Adina ere, pixkat, adina, esango da. Ez bat, nik uste dut ez bat, gauz da, batez ere, oso puntualizate gustatzen gela bizitza honetan. Eta ezin dudala barkatu nire buruari hitzordu batera huts egitea, edo eta ez gogoratzea urrengo egunean zer dudan. Ez dakit. Ordenatua zialako? Bai, bueno, ordenatua gauza jotan. Gero beste kontu batzuetan akaso ezain beste. Eta aipatu dugu baita ere, agendarik etzen ukan garai haietan batez ere oso lehiaketa zalea izan zarela, ez da? Lehiaketa asko, oraindik ere bazara, ez da? Bai. Lehiaketa askotan hartu duzu etxe honetan parte? Nondi atorkizu zuri zaletasun hori, Iker? Ez dakit esaten. Baina nik uste dudala memoria lantzeko egiten dituen ariketa tonto batzuetatik. Ez inor jarritako ariketak, edo nork daki inguruan eta umumetatik ze fijazio nona esaterako lagunen matrikulak ikasteko. Adibidez. Bai. Oraindik ere bai, Kotxe bat baldin badator parez normalean matrikulaz ezagutu egiten dut. Xabierna? Xabierren kotxea, zein nahi duzu bietatik esatea. Baina, bazitzen, bi autoetako desberdintasuna. Xabierren amarena, amagin arrebarena. Dinez gogora. Baditut, olako gozak. Bakizu, behar duzunean deitu eta galdetu. Bat, zenbakia 8.002, batzen. Esaten dute, hola, pasadaz, hori benuen, edo bestea, anaiak, nik beti esaten dut, anaiak
lagundu gauzak egiten, ez zuela laguntzen, nik ez, baina nik egiten nahi izaten zuelako. Etzen, hau da, Zuri laguntzearen ez zuen Zure laguntzen. hobe beharrez. hori da. Zure hobe Baina beharrez. irakurtzen, nik uste dut berak erakutsi zidala, nik 3 urterako irakurtzen dekien. Begira. Anaiak erakutsita. Eta 5 urterako munduko hiriburuak ikasi ikasten Baina 3 urtekin Hortaz. irakurtzea oso zaila da. Hortaz. Baina 5-6ekin hastea, gaur egun. Eta 5 urterako munduko hiriburua jakitea. Guk artxibo bat Bai, dugu. hortik dator Anaia Handiaren izen famatu bai. Pilaketa bat egin dugu nola bai, eta ikusi egingo zaitugu. Ados. Joko desberdinetan, begira. Iker Gurrutxaga. Boaz noitez. Bai. Zein izen du? Ez du tranbidea. Kamioiak. Iker, zote. Gizon ongi jantzia ongi ikusia, itxura. Bai, txurerekin. Iruditu zait sakatzea zijoala, eta ja bi horietan egon txurraskoa. Makina jandako Argentinan igual, Iker. Pixka bai. Ama Virginiaren baseliza ikus daiteke. Nun gaude? Samani egon. Bikain. Iker. Esaldia. Ez? Ez zitaitu. ¿Y qué significa lumber en inglés? Pastor. Leña. New Girl. Bai, ondo. Azpikua zaldiko maldiko. Jolasa. Bai, ondo. El Old Trafford. Old Trafford de Manchester, sí! Es el ganador del día. Izugarria da. Eta benetan, burubero egiteak ere merezi du, zu bezalako jendea zauzeatik. Plazer bat izan da, benetan, eta txalo bero aukeretzako. Buruberon ikusi zaitugu azken zati horretan. Hor, errekorra daukazu, buruberon. Ez dakit nola geratu. Saio jarraituena. Bestea agertu da izkamizka. Bai. Bar gaueko saioan, itzugaltzetako Inigo uste dut zela, ikusi nuen, aurkari izan nuen, Miluzen ikusi nuen, eta zenen, ara, hau ere horri izan zen, eta... Joan zara Begira. Miluzeren aro berrira? Oraindik ez, eta zintzilik daukaguko arrilako batek eta biok, agenda begiratu behar dugu, nola ez? Hori da. Nahi dugu joan ze, izan ginen aurreko aroan, eta halako ikamikatxo bat ere izan genuen oriotarrak izakin nola ez. Horrekari gaude zien etxeratu. Nola ez. Gogoratzen dut, buru-berura sartu nintzenean, Kikek esan zuela. Kontu ze, gaur oriotar bat datorreta. Karo, gogoratzen zen, nomait, aurretik izan. Aurreko arrastoarekin ez da. Power.